Elena, iduite! Bizi nuz etxalte txipi bat eta, madit ehuneta berroita hamar ardi, busui, biarnezak, jeisteko eta hogei agiko behi, blundak. Negin ez nire saltzen dizugu, som ez neke agiai, eta maiatzer dita artino, eta gero maiatzer ditaik aitzina, heben belharra jinondun, ardiekin jiten gututzu honat. Olha berritu egin izan, dila hoita hamar bat urte. Geroztik egin dizugu aterbia eta jeisteko aterbia, zimentatuik. Gero dila hogei bat urte egin dizugu gaineko korale hoi, kursi duzien hoi, behesgia hoi. Eta berdenboan egin izan sala de fabrikazion delaku eta gaztantegia ordunko normetan egin gintitzen. Eta geroztik hoiko eginik, oano merzba egin izan eta problema handietan azuzun ardien jeistia. Bon, guk hoi pin orba gututzu bekanikaz jeisten, eta bon, gututzu habo kostumatu ikeskuz jeistea. Ez gu eta ez ardike habo, ordin pentsatu dizugu, bergunila jeisgia bat muntatu heben, eta ordin azken obra hoi egin dizugu aurtenko muntatu dizugu hoi. Hola, eta hola manea hortaz, bon, ni azken denbo hoietan ni haun tutzun hundat eta jeisten ainintzana, eta manea horiekin Jean-Claude arragin duzu jeistea enelagun. Mekanika hori izatez. Horako proiekt bat, mekanika eta aiazteko grupa hoi, kostazikuz berroita 5.000 euro. Bon, hoi soma handia da, mena behar da jakin izan lagungu kendugula hortan. Bon, regionetik eta kontsei generaletik eta Sibiroko sindikatake laguntu gitai horako lanan egiten. Gihaun gain horazikuz 6.000 euro bien artin algarekin pakatzeko. Olhalte huntan magututzu mementun bila bai jiten. Eta lehenago bangtutzun hanitxe habo, mena bon hanitxek ardia utzitizie, sumait behin baizik tutzu hai, sumaitek labantxa utzitizie retreta hartuik. Aitzen gututzu aldika, nik gai bat egiten dit eta bihamen goiza, gaznaenetako, eta bihamen gai eta etziamen goiza, Jean-Claude egiten dizu behaintako gazna. Après la traite, on chauffe le lait à 30 degrés, on met la présure. Au bout de 3 quarts d'heure, le lait est caillé, on tranche le caillé et on fait chauffer à 42 degrés. Ensuite, on laisse reposer pendant une demi-heure. Et au bout d'une demi-heure, on ramasse le fromage et on le met dans les moules. Et ensuite, on met les moules dans la presse. Et au bout d'une demi-heure, on tourne les fromages dans les moules et on les remet de nouveau dans la presse. Voilà. Et ça reste dans la presse jusqu'au lendemain. Le lendemain,
on sort les fromages de la presse et on les met à saler dans le saloir à côté. Et le lendemain, on tourne le fromage, on met le sel sur l'autre côté. Et ensuite, le surlendemain, on sort le fromage du sel et on le met à sécher avec les autres fromages. Voilà. On laisse les fromages ici au saloir tout l'été, jusqu'au mois de septembre. Ordin egunoz aldikatzen dituzu, eta hartzain batean plegatzen dizugu. Ordin guk gazna egiten dizugu eta jeistia, hartzainak laguntzen gititzu jeisten, eta go hartzainak ardien bultak eta ardien asolatzi egiten dizugu. Laboixe menuzu, eta aitetam gazte benutin berriz handit lan txerkajun. Eta ordin Pierre eta Jean-Claude lan hoi proposatu ditazien egu juntan. Lau hilabetentako hartzain izatia behaintako. Sajuz hainuz biltzen dit goiz eta arratx jeisteko. Gero goizan baizik biltzen ditzugu. Edo herra husteko, edo ardien tretatzeko, edo zainkien erremediatzeko. Eta gero beratziterri altin edo hamaronen altin depenitzen izan, ardik emaitetit builteta. Ordin depenitzen izan ze denboa den, eta denboa nabea bat itzugu builteak edo asolbe edo ekibegi edo hola. Ordin hua dit lan handiena hua dit ardien jarraikitzi. Bestelan behar dit bester ardier kase eman, beste olhaizuak ez ditin gue lurretan txar, eta hua dit lanak kabaler kase maitia. Mena geho behar dit gaznin gratzen egunoz behar dit aie, aitzina. Hua. Mementun jeisten agien denboan guziten gututzu, eta go jesti utzi nun, hartzainak beak udako lana egien dizu. Guk ez dikezu, haste weekendez baizik jitia, nat. Ordin libratzen dikuzu denboa, etxen lan inaitzeko, eta udan bedakan egiteko. Egu eibuz, espantxa bat badizugu, ikusten duzi bi gazte hor goizuntan erdi jeisten nahi, gutitan duz ikusten bi gazte hor goiz bat erdi jeisten, etxetan bai etxaldetan ikusiko duzu, burtin hantxe hortxe bakantzu mait, sibe udjaz duzu handitx horako. Pentsatzen dit beherdela sistema hoi jarraiki. Beti danik hoi izan duzu, hebenko sistema, laboan txen sistema hoi izan duzu, negin etxen, eta go belharan jarraikitzi lehendik bordaltetan, eta go bortilajitia, belharan pusan hau beha. Eta gehu eibuz, beharko dizugu hala jarraiki, eta geho hartzainak beharko ditzuk enplegi zen, eta txaldetan lehen basuzun lau bo jente lan inaitzeko, usin emaztik kampun lan inaitzik utzu, etxekuk zahartzen nahi, eta ordin bortxatu gutuketzu enplegatzea hartzain baten.